Sonduzelaien bizi naiz, baina Sonduzelaiko beste puntan. Goizero, joaten naiz nire lagun gehienekin, eskolara oinez, bakarrik, hasi nintzen, laugarren mailan? Laugarren, bosgarren mailan hasi ginen bakarrik joaten. Bai, bizi naiz hemen gerdu eta 10 minutura nago gutxi gora bera hemen eta noa ibai ondotik eta batzutan joaten naiz oinez eta beste batzutan, baina gutxiagotan bizikletaz eta ikusten ditut batzutan hortzirak. Hemendik 20 minutuetara bizitzen naiz, eta ere joaten naiz onairekin eskolara, baina lehenago geratzen naiz beste lagun batekin, gertuago bizitzen dela, eta joaten gara besteekin. Eta bidetik dago ibaia, zuhaitz asko, plazak, okindegiak. Ni batzutan topatzen naiz Amaiarekin eta batzutan Alaznerekin eta Junerekin. Ni asteazkenetan eta ostiraletan eskola eta gero egiten dut futbola, bi lagunekin eta hori. Eta astelehenetan elkartzen gara futbolean jolasteko ere bai. Astelehena eta astearte askotan jaisten naiz plazara jolastera futbolera, Odei, Eneko eta Asierrekin. Edo batzuetan pinpon baloiarekin. Eta ere nitaiko ondo topatzen naiz Maira eta Liararekin nire 3. mailakoa. Robotikan Arazonekin topatzen naiz. Ni oso honetan eskala egiten dut eta astelen, asteartean eta asteazkenetan musika eskolara joaten naiz eta ostiraletan elkartzen gara guztiok plazan. Nik musika entzuten dut zetak, daukat sudadera, eta joan naiz 5 edo kontzertutara, eta asko gustuko dut. Eta ere irakurtzen ari naiz liburu bat deitzen dela Miau detektibea, dela katu bat detektibea. Nik euskaraz irakurtzen dituen liburuen artean, nire gehien gustatu zaidana Irri eginda. Nire aita Zutagar entzuten du, eta askotan etxetik jartzen du musika hori, asko gustatzen zaiolako. Nire aitak entzuten du Ertzainak eta olako musika taldeak lehengoak. Nire ama Izaro gustatzen zaio pila bat eta nire aita Olai Jaintzi arte entzuten du. Nire aitarekin, nire amarekin, eta nire txakurrari hitz egiten diot euskeraz. Erera hiltzen dut Donei Banei gerilekoan. Nire lagunekin batzuetan ere. Ni ez dakit etorkizunean euskaraz hitz egingo dudan. Nire etxean euskaraz hitz egiten dut batzutan. Nire anaiarekin batzutan gazteleraz, beste batzutan euskaraz. Erabiltzen dut euskara eskolan eta batzuetan ateratzen zait pixka bat kanpoan. Eta nire familiarekin, nire lehengozarekin hitz egiten dut euskara, zeren da euskalduna. Baina besteekin gaztelanez, edo nire hizkuntzak da Olof. Eta ere pixka bat, Golofean sartzen da ere frantzesa, orduan hitz egiten dut, frantzesa. Eta orduan hitz egiten dut pixka bat frantzesa. Nire aita dago ikasten euskera eta nire ama badaki pixka bat eta hitz egiten dugu batzuetan. Eskolan eta eskaladan monitorearekin, baina beste pertsona batzuekin ez. Eta nik frantsesa badaki, gero ere ingelesa ikasten ari naiz hemen eskolan, nik ere Argiarekin. Eta eta herrian nire lagunekin euskaraz hitz egiten dut.
batzuetan, eta ni ere bai frantsesa iruditzen zait ideia ona, hizkuntza polita ikasteko. Ikasi ditudan hizkuntzak hemen izan dira gaztelera raroa, katalana eta ingelesa. Guztietako euskara!